Adiskideak igande hon. Hemen gira Sarako herrian, Nafarra eta Lapurdiko mugan. Zergaitik, zenen eta hemen, orain dela 80 urte, abentura ikaragarria eta unkigarria hasi baitzen Eresoinkarena. Eresonka, abesbatza eta euskal baleteak. Bilbao erori eta Espainiako gerla gorian, Euskadiko gobernuko lehendakaria zenak Jose Antonio Agirrek deliberatu baitzuen enbasadore kulturalak behar zituela. Eta hemen bildu ziren lehenaldikotz artista guztiaiek. Sara Eresonkaren sortegia nolabait. Horren aipatzeko hemen Euskal Museoan nun erakusketa proposatzen den une honetan, plazer dut ongi etorria emaitea gure txirritaren bigarren etxe hartan. Sarak izan du beti lotura bat egoaldearekin, aski da karta bat begiratzea, kartan ikuste duzu boltsa bat dela Nafarroan sartu ba. Gu ez gira baita ezpada iparaldekoak, ez gira baita ezpada egoaldekoak, saratarra gira, eta horra. Aipatzen baita Sarako Errepublika. Hoi Polduturniek asmatu zuen, ni ajuntadoz nahiz horrekin, badugu alako berriztasun bat eta egia aintzinan ematen dugula hori. Sarak beraz bere ateak ideki zizkien Eresonkako lagunei. Sarak beti besoak idikiak izan ditu ieslarieri, baita auken baino lehenago, Eresonkan baino lehenago, eta baita ere berantago. Egan nahi dut beti izan da ieslaria onartua eta ongi etorria Saran. Azpimarratu behar da, orduan berba Polduturniek induen lana, zein Polduturniek orduan bazituen ahemanak egoaldearekin, pentsatzekoa da berba Gabriel Olaizola ezautzen zuela, janeko ahemanak bazien, eta seuraski Gabriel Olaizola hasi dela muntatzen Eresoinka, presa handia zuen, denbora guti zuen, eta errestasuna alde ganda. Beaz, seuraski, Sara alde ganda Polduturneengatik eta bazitu alakoz diadanik ahemanak Saran berean. Eresonka beraz jaio zen Saran, Eresonka hitz bat asmatu izan zena, biziki eierki, Eres baita kantua, abestia, bizkaieraz, oin beraz dantza jazteko, orduan bai abesbatza, bai baleteak, eta Eresonka kantuz ari eta dantzan ari. Sarara joan gaitezen, zeren eta bertan Jean Fagoaga lagunarekin bat eginen baitugu, historia guzti horren berriz ere aipatzeko. Eresonka aipatzeko, Saran izan behar ginen, eta nolaz ez, herrigunen hauzapeza izan zena, Jean Fagoagarekin, mil esker gurekin juntaturik, zaitugu pilotaria, hartakotz kasik pilota plaza ederuntan gaituzu, mirikoa eta Saratarra, peto-petoa zinez zure zainetan duzu Sarako odola. Eresonkaren denboran ezagutu zenuen, gazte-gazte zinelarik, abentura hori, zenolako oroitzapena duzu? Aipatzen delaik Eresoinka izen hori, alako gauza goxo bat iten zait barnean, bagizu? Gazte denbora, hau txiki bat nintzen, hemen argazkian ikusiko zu, 8 urte nituen, eta rasongi. Horoitzen naiz, hainitz gauzaz, Eresoinkain pertsonak, norzien, egiten zuten, eta zer ikasi gaitu zen guri aurra ginelarik, talde bat egin ginuen, Sarako izarra, lehenbiziko taldea, iparralden, lehenbiziko taldea, dantzariak eta txistulariak. Argazki untan agertzen den apez famatu hori, bai, ezagutu zenuen. Gu etxean ziren, bi apez, biak Don Ramon Laborda,
tenor, lehenbiziko tenor zen, Ersoinka abes batzan, eta bertzia Don Zeze, apesa hori ere, bi apes gintuen goetxean hemen, aita eta amak hartu zituzten ieslariak, etxe gehienetan, bazien saran ieslariak gara jartan, Espainiako gerla iesi iten zuten, eta gu bi apes horiek gintuen, eta beti atxetan eta haitzen ziren kantuz, falondoan guk beti galdetzen ginion, Don Ramon Labordari, errazu, Don Ramon, baina Toska, nola zen Toska hori? Eta hasten zen, puñotik, gora, iziaki gora hasten zen, berinakola, eta gu eroriak irizta, trufa iten ginion, baina Don Ramon, bada tenor famatu bat, Mario Lanza, italiano bat. Bai, jausik ez da hori. Nola jausik ez da? Eta ematen genuen disko bat. Eta hasten zen, haren gainetik, benen, etzen gehiago Mario Lanza haitzen ere, Don Ramon Laborda haitzen genuen bakarrik. Eta erran dautazu, zure etxean meza ematen zukula, eta anaia eta zu biak beretxera. Bai. Ziren, etzien gorriak sobera, benen, iparaldeko apesak ziren izigarri xuriak. Eta eiek dire arrosa koloriak izaten ziren apes horiek, demo-kretien. Bazituzten sozialki, idekiak ziren hainitz, 6 hilaite eman zituzten Sarako Elizan sartu haintzi. Eta meza ematen zuten, etxean, bakotxa bere gamaran, kultura mailan. Ziren denak goi mailako jendiak. Eta gero, guk hori iresten ginuen, zer ekarpen hori, gu aurtikiak eta ez baitzen, bate hemen eskoletan eta irakusten zaituzte Frantziako kultura. Eta eskualdun kultura zen zapaldua. Eta orduan guetzat gauza berria zen hori. Bazutenek fede bat, fedia zerian, Eliza, eta beren aberrian bazuten bi fede bat zituzten. Eta pentsatzen dut, hori utzi dituztela hemen partitu dielaik, hori gelditu diela saran jeneska. Saran, Eresonkaren egonaldiaren aztarnak badaude. Hala nola, ihartze artea deitu etxeko paretetan. Sarako herriak Eresonkari eman ongi etorriaren eskertzeko, margolan hauek egin zituen taldeko artistetariko zen Gaspar Montez Ituriozek. Jadanik aipatu dugun Dutournier familiak etxea puskategi gisa erabiltzen zuen. Donado ziren musikariak eta dantzariak bertan egon ziren. Dutournietaren etxe nagusian kantari lirikoek entsaioaldiak zeuzkaten. Nun, Sarako piano bakanetako bat zegoen. Nous sommes venus ici, nous avons été bien reçus par les gens. Tout compte fait, il y avait là une vaste solidarité basque qui ne s'étendait pas malheureusement aux autorités françaises. Voilà. Il avait une certaine reluctance à recevoir des gens qui pouvaient être des rouges. Donc, là-bas, c'était le temps de M. Ibarne-Garay, mais rouge, c'était un péché mortel. Baina Michel Lerambourg, Sarako auzapezak eta Leopold Jura-Juria, herriko etxeko idazkariak, eskol mutxurreko Ibarne-Garay diputatuari ez zioten jaramonik eman. Léopold, qui était à l'époque, je crois, secrétaire à la mairie, nous a facilité grandement toutes les tracasseries auxquelles nous étions soumis. N'est-ce pas? Il y avait là un fameux laissez-passer vert, maudit, qui limitait nos droits de circulation, presque de respiration, n'est-ce pas? Alors voilà, je voulais rendre cet hommage à Léopold, parce que réellement il le mérite. Leopolden emazteak, bere posta hotelean, dantzarian danat hartu zuen. Ostatua ginuen, eta orduan jateat etortzen zien denak, egun bat izaten zen, egun guziz, eta gero han jan, eta kanta, eta denak iten dituzten, eta gero etxe partikularetan, iten zuten lok, ez ginuen egiazki konprenitzen ze pasatzen zen, bertandean, alde guzietaik heldu ziren, bazien ongi zienak, baina bazien tristiak. Orduan batzuek bertzen laundu
ez bakarrik jateko zerian eta zer bertzela, elkarlanduz. 21 urtekin. Hemen etxen emani dantzan eta bizteten. Zasten dantzari hona nintzala, baina bagoela nire ordezkatzekoa eta kantaria izango nintzela. Gantxek abestuten ikasi nuen, gorgorituak egiten, vokalizazioak, eta horri gauza guztiok, hile biterdian amentxe zarrat egon ginen. Baskari hona emoteuzkuen, txamponik txotxikirik ez, baina dan opozi, gerratik eto zen eta. Polifonia beba ikasi gendulez, eleizetan be abesten genduen oso ongi, rusoak baino hobeto abesten genduela ezate ben Parisko kritikak. Saran izaniko 2 hilabetedako entsaioen ondotik, Parise, Brussel, Amsterdam eta Londreserat abiatu zen Eresonka. 1927ko azaroaren 18an. Kasik 2 urteko itzuliari hasiera ematen zioten, oraino nazien uztarritik libro zegoen Europan gaindi. Sekulako arrakasta erdietsi zuen Eresonkak. Zide jona, Jean-Claude, ez da? Eresonkari hola Euskal Museoak eman diezaion alako menaldia eta alako kartel edera. Zinez, ongi, adiskideak hemen gira Euskal Museoan segitzen dugu gure ibilbidea. Jean-Claude, mil esker gurekin juntaturik, zaitugu hemengo Euskal Museoko presidentea. Historialaria zaitugu, jakin nahi nuke beraz, zuri historiari begira zer zaizun Eresonka. Il a fallu, je crois, une force de caractère assez extraordinaire au président du gouvernement autonome basque, José Antonio Aguirre, pour décider, à peine un mois après la chute de Bilbao, alors qu'il se trouvait à Santander et qu'il ne savait même pas s'il allait pouvoir sortir vivant de Santander, eh bien, de décider à ce moment-là, à ce moment dramatique, de créer un chœur et un groupe de danse basque le meilleur possible, parce que ce qui le guidait, c'était la qualité. Voilà comment est né Eresonka, d'une conversation entre le président Aguirre et un musicien fameux de l'époque, Gabriel Olaizola. Bai omenaldia eta baita ere erakusketaren oinarrian badugu bihotzeko saratar bat, Philippe Régnier, alegia. Eresonkara izigarri xuria dena. Ahazturak bere lana egin ez dezan, ez da, Jean-Claude? Je crois que ça, c'est le génie de l'histoire ou le génie des historiens, parce que franchement, moi, après les travaux de José Antonio Arana Martija, qui était il y a plus de 25 ans, qui est un grand musicologue et académicien basque, je croyais qu'il était impossible de travailler encore sur Eresonka, qu'il avait tout dit. Eh bien, Philippe Régnier, je crois, a réussi ce tour de force, c'est-à-dire qu'il a renouvelé l'histoire d'Eresonka, il a apporté une quantité d'anecdotes, il a fait un travail immense. Et il a étudié, par exemple, comment s'étaient déroulés les enregistrements d'Eresonka. Il s'est appuyé sur toutes les photographies, puisqu'il y a eu plus de 3000 photographies, je crois, de l'époque, réalisées par un membre d'Eresonka, Jesus Elosegui. Eh bien, Philippe Régnier a réalisé un excellent travail. Il peut identifier pratiquement tous les membres d'Eresonka. Ils étaient quand même un peu plus de 100, avec son livre qui est sorti il y a quelques années sur l'épopée d'Eresonka. Philippe Régnier tour deitu hirian bizida eta bertan lanean dihardu. Horregaitik, ez du txirita untan parte hartzeko paradarik ukan. Baina hitza nolaz ez, emaiten diogu artxibo honen bitartez. C'est ici que le spectacle s'est préparé au niveau des répétitions du chœur, au niveau des répétitions de danse également. C'est ici qu'il logeait à Sarre dans différentes maisons, dans différents hôtels également. Qualité à tous les niveaux, au niveau des chanteurs évidemment, au niveau des interprètes, mais pas uniquement puisqu'il y avait toute une direction qui était des gens remarquables comme Gabriel Olaizola pour le chant et Jesus Huiza Echnaola pour la danse.
Et évidemment des peintres comme José María Ucelay, Ramiro Arrué, Antonio Guesala, qui ont participé à la fabrication des décors, à la mise en scène, au dessin des costumes. Donc c'est un ensemble de qualité, ce qu'avait voulu le président Aguirre à l'époque. Nahi nuke orain bere kontekstuan eman dezagun historia unkigarri hori. Hartakotz egizipitzen ditut, bai Maite Idirin kantaria zeinek historia hori guztia ongi ezagutzen duen, eta baita ere Jokin Apalategi, antropologoa, soziologoa, eta Jokin beraz, oaintxe errandutan bezalaxe, izugarria da senditzea eta jakitea Jose Antonio Aguirre lehendakariak ideia hori izan zuela, fasismoari erantzun ikaragarria, kultura baitzen. Hori da. Bai, harrigarria da, gerra batean, lepoaino sartuta, irtenbide gabe, itota bezala. Kontuan ardezagun, gerra hortan, Euskal Herrian, batez beste, borobil, 50.000 lagun hiltzen dirala, gerran eta ondoti dauden ejekuzioietan. Eta kanpora datozela, 150.000-tik 200.000. Nola euki dezakezu indar hori, kapazitate hori, esateko honen erantzuna kultura da. Herri honek kultura ez du galdu behar. Kulturarekin bizitzen jarraituko da. Gu gerra egiten dugu, gerran sartu gaituztelako. Bultzatu gaituztelako, beste ezinbestean jarri gaituztelako. Ezkera gerraren maitaleak. Hori impresionantea da. Hori Agirrek erakusten du nik uste beste inork erakutsi duen baino hobeto. Zoragarria da. Argazki unkigarri bat, lotzen gaituena ere Eresonkaren historiarekin. Zeren eta aita zena beraz kantari dugu Bilbon. Esplikatzen aldautazu zer izan zen? Bueno, nire aita beti kantari izan da. Kantua maite zuen, tenore abots poli bat zuen, eta ezaguna zen kantari bezala. Orduan, hor foto hortan dagoen aita, kantari da, hor, kantatzen ari da, eta bere gustoko gauza bat zen. Santagada, menditik jesten dira. Mendian daude, Gorbeia inguruetan daude, eurek, Gorbeian 3 hilabeteko borroka egon zen, hortik ekipa bat, talde bat, 30 lagunekoa jesten dira Bilbora, kalera, Santagedaren festa dala eta tradizioa zela. Eta hori kantatzera bere soldadu jantziekin eta janaritua zeuden, euren buruak janaritua zeuden, eta euren janarioien artean kantua, dantza, gero ikusiko duguna, erosoinkan. Erosoinka horren embajadore ingo da. Hori herri guztian sartua zegon. Eta edo zein baztarretan. Eresonkak ere, noski hartu du tradizioa, baina sorkuntza egin du ere bai. Hori da. Eta, erosoinko nahia da goi mailako berriztatzea. Ze hor implikatzen dira musiko oberenak, garai hartan Euskal Herrian bizi denak, izenak hor daude, Guridi eta Uruñuela eta... Eta Donostia gero ere. Bai. Tradizio zar hori berritu egiten dute, berriztatu egiten dute. Eta gainean hor kasu honetan goi mailare ematen dute. Ze horria, esazagun kantu klasikoaren munduraino jasotzen dute. Gabriel Olaizola, Erosoinkaren zuznarintzana. Nork ez dugu ezautzen, beak egindako haurtzoa zehazkan. Adiskideak, Eresonkaren espirituak bizirik dirau. Horren lekuko, Oldaga, abez batza. Iñaki, mil esker guri zien ateak zabalik. Emankizuna preparatzen ari ginela, 3 errege kantua, aipatu zein didan kompositore handi batek egina. Il a composé pour Chœur d'Homme, qui se produisait en animation, en tout cas avec Eresoinka. Donc on a accueilli ça avec plaisir parce que quand même Guridi, on chante beaucoup de choses de Guridi, mais ce moment-là, ça a été très bon pour le tien. Il loue reggae, donc on le met au répertoire et on l'a mis au répertoire et on l'a chanté.
Abes batzak kantatzen duelarik, hiru errege kantua, Eresonkari egiten diozuen omenaldi bat, eta hunkigarria izan behar zaizue. Tout à fait, oui, oui, voilà. Parce que les Soinka, bon, mes parents réfugiés, tout le monde. Et c'est vrai que chanter ça, c'est comment dire, une affirmation de ce que nous sommes. Et pour nous, c'est très important aussi de s'affirmer. On chante de tout, bien sûr. Hein. Comme les Soinka. Les Soinka chantaient des chants comment dire, classiques, Handel. Ils chantaient dans leur spectacle. Hein. Donc, je dis ça parce que des fois, on dit oui, mais vous êtes basque, vous chantez autre chose. Erisonka l'a fait, donc on peut le faire. Mil esker, Iñaki, orain entzunen zaituztegu, hiru errege kantua hemen Miarritzen grabatua Txirritarentzat. Iñaki, hiru errege entzun ditugu, mil esker, benetan, opari zinez edera, benetan. Hor ikusten da, Eresonkak utzi duen ondarea zenta, gero hemen iparaldeuntan, Miarritzen, oldarra sortu baitzen, gero etorki, gero hainitz abes batza, hildo beretik. Oui, c'est vrai qu'ils ont donné l'impulsion à beaucoup de groupes d'ici, des jeunes qui étaient un peu... Et prendre conscience qu'on a des danses magnifiques, des chants magnifiques, et les mettre en forme pour les exporter ou simplement se produire. C'est pas simplement prendre ce qu'on a vu, et c'est créer aussi nous-mêmes. C'est ça, ils nous ont donné cette envie-là. Baloreak aipatzen dituzunak, Pierre, zenolako baloreak? Iala, hoita hamar urte, ni heben abez batzun hasi nizelaik kantuz. Eldur baiko, degaik, Eresoinka, hu hasian, gue zaharek, ahont, ben gudari handia entzunik eta bai, hau eta hua eginik, eta soina abesti kantatuik, Eresoinkaikin, eta ahont beste balia bat niki urertu nian, eta haine ondotik, eta plazera izan jago kantatzeko guridin musikan, hiru errege horiek, eta hoi badiko aspalditik emaiten duela,
Oldaran, eta plazer handi batek, eta balia handi bat emaiten diago, gure zainer, handiek lurpetik giltzen den zain hoi ere. Ordean, mil esker egitan, Agustin, Iñaki, Pierres eta Oldara bezbatza, eskertzen ditut noski edo prefosta. Zea, etxirita untan parte hartu duten guztiak. Hemendik 3 asteren burian berriz ere elkartuko gira, anartean ongi bizi, izan utxa. Adio.